231.403 horixe izan da maiatz amaieran Hego Euskal Herriko langabe kopurua. Aurreko hilabetean baino ia 1.700 gutxiago alegia. Espainiako Lan Ministerioak emandako datu ofizialen arabera, Hego Euskal Herrian Bizkaian bakarrik egin du gora langabeziak. Datuok diotenez, apiriletik maiatzera 0,19 igo da langabezia Bizkaian. Araban 0,57 egin du behera eta Gipuzkoan eta Nafarroan 0,79 eta 2,31 jetxi da langabe kopurua tarte horretan urrenez urren. Nafarroa izan da beraz datu honenak izan dituena. Hala ere, datu horien guztien irakurketa egiterako garaian kontuan hartu behar da maiatza berez langabezia tasak bera egiteko hilabetea izan ohi dela. Urrutira joan gabe, iazko maiatzean handiagoa izan zen langabe kopuruaren beherakada. 2012ko maiatzean, 2.354 pertsona gehiago zeuden lanean iazko apirilearekin alderatuta, eta joan den urteko maiatzetik aurtengora dezente igo da langabezia. Azken 12 hilabetetako eboluzio horri erreparatuta, ia 13an egin du gora langabeen kopuruak Araban, 10% Bizkaian eta Gipuzkoan, eta 7% pasa Nafarroan.